Kaixo, Maitane Kurtxaga naiz eta bide honetan azalduko lauze atazako tresna digitalen bidezko feedbacka zein dan nik erabiliko dudana. Bueno, nik nola entregak model bitartez egiteko eskatzen dizkidan, ze hau baliatzen dut ere, ikusteko beraien evoluzioa zein dan, feedbacka egiteko orduan, bidalketa batek, modeleko bidalketek, ematen didaten aukera baliatuko nuke. Hemen kalifikazio bat egin dezakedalako, eta horrez gain, testu batekin registratu eta geratzen da, ikasleak, lan honen feedbacka egiteko idatziz geratuko zaio, nire irakaslearen feedbacka ikasleari. Horrez gain, aukera emango dio, hobetzeko eta aldaketak egiteko, eta orduan iruditzen zait oso tresna azkarra eta oso baliagarria, ze ikasleak momentuan ikusiko du, eta ziurtatuko era, hor dago informazio hori, ze naiz eta klasean ozko feedbacka egin, honek ziurtatzen digu, hor nahi duenean presente eukiko dula feedback hau bere lanean hobetu beharreko edo zuzendu beharreko pausoak emateko, eta iruditzen zait oso tresna baliagarria eta erabili izan dudana.